Kaixo, zemos geha. Gure askatasunerako bide honetan, da gure askatasune beste herrialde guztien askatasunekin bat egiten denik, badirudi gizabidetik egingo dela, ez? Gizatasunezko jokabideetatik. Eta gure herri hau, gure Euskal Herri hau, egun ematen iten baldima burujabe, inguruk ere ingo ditu burujabe eta lagun. Bestela ezin dut irudikatu nolako burujabetasuna izango litzeken hori, ez? Arresiz betetakoa, isturekin, ez? Mundun dabiltzen era horta, ez? Edo gure nortasun guztiek galduta, kanpoku eta barruku eta dana batea dala, ez? Gaur egun izaten egian, izaten dute anistasuna horrekin, nola irudikatzen nik hori. Anitzek gu izango geha, euskaldun izango geha, ez bestik izango geha berekoiek, zeratik ez dutelako euskaltasunik hartuko. Leukatu gartzen maut ere. Eta nolako euskaltasun hartuko dute, geu utxikeri baten gaudeta, ez? Orduan hor, gizabidezko jokabidik eta gure txie nola zaitu jokabidik aldabarren gaude. Eta aldaketa hori nundik emango dugu, ez? Bide egoki batetik gizabidezko, gizatasunezko jokabideetatik ez? Gu orain gaude oso sinismen okerretan sartute gaude, eta burrukan jarruti da sinismen okerretan egotie. Herrile bat egitea, bat egitea, elkartzea, oin da utzi arte kristatasunezko jokabideak eukitugu maiteko rezeteko eta ez, sinismen zuzenagoak, okerra honek petatzen du hau okerrin daola eta gu borrokautu irabazten balin badeu, bestin gainetik izango dela eta okerrin da hori ez da zuzentasunik horrek. Pixket, kristatasunezko jokabide zautzeko esate kristatasune, gizatasune da bere nahikua, ez? Gizatasunez joka eskio eta bakusi bere txie bizitzeko eskuidi eta babestu doti eta olako mundu nahikoa duke hortan oinarritzi, ez? Gure jokabide, esango duke bizilei dagozkion jokabideetan, ez? Sendilek eta herrilek eta... Hortaz nahiko itxite dugu, ez? Uste jakin behar genukela, gizatasunezko jokabide hortan aurrea egingo genukela, orduan kristatazunek ez berdu. Berdu beste zentzu bat, ez? Eta okerrin daudenak, bai, sinismen okerretan daudenak ez du zuzentasunezko jokabideek eta gizatasunezkoek bidea onera doazenik, orduan okerretik jutegea. Hauek ere, pentsatzen dute jainkuen bidie, sinismen zapesi zuzenagoak, osango dukenak ez, bizilen ere okerrea eman gaitzakela, ez, geu junberrin bizilek behak eman, orduan, eskaite jo jainkuei eskaez bizidi, ez, ikusi egunero mesetan ze esaten dan, ez, eskaera egiten dinen, ez, entzunarren jauna esaten dute, ez, izan, nola entzunarren jauna, jainkue entzuten ari da, jaun Andreok, jainkue ez da gogorra, jainkue entzun du, iritsi behar du, pixkat, kristatasunaren zaten maizu benetan egokilei kasokillo egin da, hortiken gorago jun barrak, inpernu munduntan da horta, ziurtasun batea jun behar du, benetan gu gehala tresna bizi hontan, maitasune ekartzeko honea, jainkue ekartzeko mundu hontan, zairue mundu hontan gertadadin, izan dadin mundu hontan gure artekuen, ez? Orduan, gure jokabideek bihurtu berdebe jainkue eskainiak izatera. Hori oso gutxirek egin dezakete. Zergatik, ziurtasun batea iritsi berdalako hori egiten hasteko. Orduan, euskaldunok nahi badegu etorkizune izan, euskaldunok etorkizune izan,
gu ez gea izango, baina izan ziren, gu izan zielako gaude, eta gu gehalako izan daitezela, ez? Hoi nahi deu, ziurtasun honta iristen hasi berrin gaude, eta elkar hartzeko bidera. Gizatasunez dago etorkizune, eta gizatasunez euskaldunok ezautzen hasteko unin gaude. Eta hori ikusiten da, sentibiten da. Eta horren bidera, eta horren bidera jartzen joan behar dugu euskaldunok. Geure hartin. Bestela, politikaz eta ideologiaz eta kanpoko kontuetaz, eta kanpoko modernitateaz, ez dago etorkizunik. Hor dago galeria. Eta oin, ni uste duen digen badeula zehose, da zehose hortatiken az gaitezen, ez? Venga, heldu dizai egun etorkizune izan dezagun?